azken astetan, azken hilabetetan, lurraldea zapaldu dugula, herri asko bisitatu dugu, jende askorekin egon gara, jende asko entzun dugu, eta jende horrek, denek, transmititu diute ilusioa, motivazioa, eta aldaketarako grina. Eta transmititu diute, badela garaia, Araban aldaketa emateko, ziklo aldaketa emateko. Beraz, kanpainarekin, esan behar dugu ere bai, oso balorazio positibo egiten dugula, oso pozik gaude, indartsu gaude, gogotsu gaude, motivatuta gaude, eta orain dela 8 urte, emandako olatua, olatu horrekin hainbat udalerritan gobernura iritsi ginen, ziur gaude, urrengo igandean ere, olatu berri bat emango dela, eta indar hori, olatu hori zabalduko dela, herri gehiagotara eta Araba osora. Beraz, orain, ordu gutxi batzu falta dira, azken bultzada baino ez da falta, eta boto aurrerakoia aktibatu, mobilizatu eta bildu behar dugu. Ezkerreko botoa aktibatu, mobilizatu eta bildu behar dugu. Eta hiru premisa hauek betezkero, ziur gaude, Araban, igandean, historia egingo dugula. Eta hiru premisa hauek betetzen badira, bete egingo da, azken hamarkadetan egindako lan eraldatzailearen ametsa. Eta aro berri bat zabalduko da beraz Araban. Kanpaina bukatzera doan honetan, ja hau da, gogo eta pixka bat ere egiteko unea, nola izan den ibilbide oso hau. Gasteizen askotan esaten dugun bezala, beretan Gasteiz ordezkatzeko, Gasteizoren islada izan behar dugu. Eta hori izan da gure alegina kanpaina osoan zehar, eta ikusten ari gara ere bai, horretan jasoa izan dela eta bat egiten dugula gehiengo aurrerakoi horren nahiarekin. Nik uste dut esan behar dugula, hiru gauza egin ditugula kanpaina honetan. Hitz egin dugu une oro proiektuetaz, nahi dugulako Gasteiz bat proiektuz beteta. Une oro ere bai, trasladatu izan dugula, atsegina izatea ondokoarekin, zabalak eta besteekin elkarlanean, ikusten dugulako Gasteizek hori behar duela, ezberdinen arteko akordioak. Eta isladatu dugu ere bai kanpaina honetan, irriparrez egin behar dela kanpaina, egin nahi dugulako Gasteiz batentzan, nun etorkizunak guztiok, hiritar guztiok, irriparra sortuko duena. Eta horregatik, ja, azken une honetan eta igandeari begira, askotan hitz egin dugu Gasteizi falta zitzaion bakarra itsasoa zela. Eta itsasoa jarri nahi geniola. Eta itsaso hori tantaz-tanta osatzen da. Eta itsaso hori boskaz-boska osatzen da. Eta itsaso hori lortu ahal izateko, badago aukera, eta bada, EH Bildu lehenengo indarra izatea, eta horretarako boska bakar bat behar dugu, tanta bakar bat behar dugu, eta horregatik esaten diogu pertsona bakoitzari bere boska, bere tanta izan daitekena itsaso ekartzen duena, edo gehiengo progresistaren gobernua albideratuko duena.